Vale, ba, hemen daukagu kominoa eta koriandroa. Horrela usaina sakonduko da. Ba, momentutxo bat. Hemen utziko dugu erren gabe, eh? Ja, oso ondo usaintzen duen. Orduan, hain ja, atzari bago. Bueno, horrein, bazen, dena txikitzea. Espeziak, tipula, baratxuria, eta zilantroa, baita perexila ere. Gatz pixkat, eta hain bazen, antena, txikitzea. Ikustea noa behatu den. Bale, txikitu inda, orduan. Hora ingo duguna da, behituko ditugu. Dilistak. Eta txikituko dugu, baino ez gehiegi. Pasen ikustea. Jaitxe bego pixkatena. Eta berriz. Txikitu. Abazen ikustea, nola gaitu den. Bale, ondo dut zeguia. Eta bade guia pasta prest. Frigitzeko prest. Falafela prest, eta orduan frigituko dugu. Etxiko pixkat sua ondo frejitzeko. Bara, ja, frejituta daude. Eta... aterako ditugu. Eta lehen bazen... aurkeztea.